Arratsaldeon, buenas tardes, arratsaldeon. Ongi etorri Antiguoko pelotalekura. Bueno, ikusten dezuten bezala, batzuk ez zineten egun eta grada berria dauzkegu, armaila berriak, oso pozik gaude, armaila berri hauekin. Eta, bueno, dakizuen bezala gaur, Antiguoko pelota txapelketaren aurkezpena egingo dugu. Lehenengo aurkezpena eta ondoren barrenea, barrene bat, hemen txapelketan parte hartuko duten pelotariek jokatuko duten barrenea. Aurten 76. edizioa da. Iaz izan zen 75, aurten 76a. Eta, bueno, antolakuntzak beti bezala gogo izugarrikin ekin dio aurtengo txapelketari. Eta, bueno, 10 bat lagun bagaude antolakuntzan eta egia esan gogo izugarrikin ekin diogu aurtengo txapelketari ere. Abuztu guztian zehar jokatuko da txapelketa, gero komentatuko izkizuet txapelketaren xehetasunak, baina bai, abuztu guztian zehar jokatuko die partiduk. Eta, bueno, hasteko, aurten lehendakari berrie daukagu, urte mordoxkan Jesus Mari Rubio izan dugu lehendakari lanetan, eta, bueno, orain, ordezkapena etorri da, eta, Juan Carlos Sáez de Urturi da orain lehendakari berria, eta berari utziko diot mikrofonoa, hitz batzuk esateko, aurrera ba. Bueno, eskerrik asko denoi, arratsaldeon. Bueno, yo en primer lugar quería agradecer a los señores gestores del ayuntamiento que nos han hecho esta cosa tan bonita, nos han arreglado y esto está precioso. Bueno, seguidamente quería agradeceros a todas las pelotaris y los pelotaris por participar en este campeonato y que luego nos vais a deleitar con un barrene. Y por último, al público, que nos gustaría que habría más, pero bueno, ya vendrán a lo largo de los partidos y nada más. Y también aprovecho para agradecer a toda la junta directiva de Antiguoko Pelota Saleo, que sin ellos esto sería muy difícil sacarlo, ¿vale? Eskerrik asko por vuestro... Bueno, eskerrik asko, Juan Carlos. Bueno, jarraitzeko aurkezpenarekin, bai degie, jende asko da oso garrantzitsua pelota txapelketa hau aurrera eramateko, eta jungo naiz izendatzen, pertsona, entidade ezberdinak, baina, aurten ere, beti bezala Donostiako udala ere, babesa ematen dago, aurten ere, txapelketa honi babesa ematen, eta, bearen ordezkariak etorri dira, alde batetik, oraintxe pasako izuet, alkatearekin, eta baita ere, kiroletako zinegotziarekin. Beraz, orain pasako izuet, Eneko Goi alkatearekin, eta gero Iñaki Gabarain zinegotziarekin. Bueno, arratsaldeon guztioi, egia esan pozgarria da gaurko aurkezpen honetan egoteko aukera izatea, bi gauza bakarrik esateko, ez naiz luzatuko. Bat, egia da, azpiegitura bikaina gelditu dela, eta hori pozteko gauza da, naiz eta kostatu izan den, denboran nahi genuena baino gehiago, baino, behintzat emaitza hemen daukagu biztan, ez? Baino azpiegitura garrantzitsuak diran bezala, askoz garrantzitsuagoa da azpiegitura horiek bizitzaz betetzen dituzten pertsonak. Eta denik eta behin eskertu nahi dut, txapelketa hau posible egiten duten babesle guztien implikazioa, baino bereziki elkarteari eskertu nahi diot, jarduera hau bizirik mantentzeko izan duen gaitasuna. Daukazuten implikazioagatik eta daukazuten konpromisoagatik. Eta eskerrak eman nahi dizkiot Jesus Mari Rubiori hainbeste urtetan egindako danagatik, hemen daukada da, eta Juan Carlosi testigua hartzeko bultzada izateagatik. Beraz, eskerrik asko, bihotz-bihotzez zuen danagatik, segi horrela,
eta gozatu txapelketaz. Eskerrik asko. Orain, hitza kirol zinegotzi delegatuari pasatuko diot, Iñaki Gabaraini. Iñaki. Eskerrik asko, alkate jauna. Bueno, ezer gutxi gehitu dezakegu, egia da oso itxuroso geratu dela hain garrantzitsua den frontoi hau, auzoan eta hirian paper garrantzitsu bat betetzen duen instalazioa da eta merezi du hau, zalantzari gabe, eta alkateak ondo esan duen bezala dena den honen arima urtetik urtera txapelketekin eta eguneroko bizitzaz betetzen duzuen hoien eskutan dagoela benetan hemengo indarra eta meritua. Txapelketari dagokionez 76 edizio, zalantzari gabe ez da txantxa, lekuko asko pasadira, orain pasadiren bezala batetik bestera, ibilbide hau gauzatu ahal izateko, solerako txapelketa da, pilotaren zita hitzordu oso garrantzitsua hirian, hala ari gera azpimarratzen ere Donostia Kirolatik, pilotaren garrantzia nahi dugu bultzatu, sustatu, Donostia Pilota planaren bitartez, baino bultzada berri horretan zalantzari gabe aurretik asko eta ondo lan egiten zaudeten lanaren oinarria daukagu, horiek zarete zuek, eta hori da zalantzari gabe honako txapelketa hau. Beraz, gozatu dezagun instalazio berritu honetan beste behin abuztuan zehar pilotaz, eta ala bedi hemendik aurrera ere, esan bezala energia hori hemen izan dadila. Mila esker denoi. Eskerrik asko Eneko Goia eta Iñaki Gabarain. Orain ja txapelketari ekin diogu. Hemen daude pelotariak, hemen zaudete, armaietan egongo zeatenetako batzuk, urrengo asteetan. Esan, urrengo aste artean hasiko dala txapelketa, abuztuaren 6an. El torneo comenzará el próximo martes, 6 de agosto. Eta, bastero, bi jaialdi izango die, bai? Aste arteen eta aste azkenen, normalki, Ama Birjinaren astean izan ezik, hor astelenen eta aste artean izango dielako jaialdiak. Eta zeintzuk jokatuko dute? 3 kategori izango die, emakumezko elite mailakoak, gizonezkoen promesa maila eta gizonezkoen elite maila. Eta, gero aldizkaria banatuko dute, baino ja esango izuet zeintzuk dien jokatuko dezuen bikoteak. Emakumezko elite mailan 4 bikote izango die, final erditan sartuko die, eta hauek die, Larrarte Kapellan, Zabaleta Erasun, Arrizabalaga Galeano, iazko txapeldunak, eta Arraiza Arriaga. Horiek die, nesken emakumezko elite mailako 4 bikoteak. Eta promesak eta gizonezko promesak eta gizonezko elite maila. Hemen kasu honetan, ligaxka jokatuko da, 2 talde izango die maila bakoitzean eta talde bakoitzean 3 bikote izango die. Gizonezkoen promesakin hasiko naiz. Lehenengo taldean, Lizeaga Garaño, Sarasibar Beloki eta Rekalde Elorz. Horiek izango die promesa mailako lehenengo taldea. Eta gizonezkoen promesetako 2. taldean, Oian Etxeberria Sotil, Apaolaza Arroita eta Aranbarri Santesteban. Horiek izango die, beraz, gizonezkoen promesa mailan jokatuko duten 6 bikoteak. Eta orain, gizonezkoen mailan elite mailako bikoteak esango izkizuet. Hauek ere, 2 taldetan bereiztuta eta talde bakoitzean 3 bikote jokatuko due, ligaxka eran. Lehenengo taldean, Julen Alberdi eta Pezetxea, Ormaetxe Landa,
eta Egiguren Erle. Hori izango da lehenengo taldea. Eta bigarren taldean, Fernandez Azpiroz, Olaetxea Albeniz eta Gutierrez Bernaola. Horiek izango die, bigarren taldeko 3 bikoteak. Bueno, hau horrela, behintzat ja, dano dakigu, zeintzuk dien bikotek jokatuko duenak aurtengo txapelketa, esan bezala, 76. edizioa. Esan bezala, Liga Eska urrengo astea artean hasiko da, eta Liga Eskako partiduak arratsaldeko 7:00 jokatuko die. Eta finalerdiak, hori ja 27an eta 28an, horiek finalerdiak atxaldeko 6:30 hasiko die, eta finalak larunbata abuztuak 31 goizeko 11:00. Bale, holaxe izango da. Hori izango die 9 jaialdiak. Eta, bueno, baita ere esan deulen jende asko dala eta entidade eta pertsona asko diela oso importantek gure txapelketa hau antolatzeko, oso importantek, bai lehen esan du Juan Carlosek, gure, Antiguako pilotazaleok elkartean jende asko daukegu eta jendea gogokin, lanerako gogokin, baita ere udala, baita ere babesa ematen, eta pelotarik ere bai, noski, etortzen den jendea, zue gabe imposible izango zen olako txapelketa antolatzea noski, eta noski babesleak, ez? Babesleak guretzako baita ere oso importantek, bestela ezinezko izango zalako olako txapelketa bat aurrean ematea. Eta, babesle batzuk bauzkegu, bakarren batzuk hemen atzean ikusi duzue, frontoiean, beste batzuk aldizkarian, aportazio ezberdinak dauzkegu, eta danei eskerrik asko. Eta, bai nahi dut mentzio espezial bat egin Antiguako txapelketako babesle nagusiari. Eta babesle nagusia aurten ere Ogiberri izango da. Eta oso eskertuta, ja urte desente dijozelako Antiguoko txapelketarekin. Eta ikuste zuen bezala, hemen dauket bai ezkerta eskubi, zeintzuk izango dien aurtengo txapelketako kamisetak hauek izango die, bai? Antiguako pilotazaleok noski hortxe logoa, azkit pilota eta Ogiberri babesle nagusia. Bai, urdinez jungo diena kamiseta hori, eta gorriz jungo diena kamiseta hau izango duen, bale? Eta, baita ere esan, astero YouTubeen eskainiko diela partidu guztiak, todas las semanas se emitirán en el canal de YouTube de Antiguako pilotazaleok, todos los partidos, partidu guztiek hortxe emitituko die, orain ere zuzenean gaude, YouTubeko Antiguako pilotazaleok katean, eta egia esan lujoa da, partidu guztik bota alizatea, kate horren bitartez, eta gero gainea, grabatuta gehatzen die, edo zeinek ikusi nahi baditu ikusteko, beraz, holaxe izango da. Eta gutxi gehiago, esan baitare, astero, saskiak ere zozketatuko ditugula, hemen frontoian, giro politia izango dugu, jendea, pelotariak dana ematen, animazizuet, bakit dana ematea torriko zeatela, baina, hoxe, gozatzeko gogokin gaudela, zuen jokuakin gozatzeko gogokin gaudela. Eta, hoxe, aste artean hasiko gea, atxaldeko 7:00. Hori bai, ezer baino lehen esan, aurkezpena bukatu, eta barrene bat jokatuko dute pelotariek, bale? Barrene bat, laizter esango izkizuet arauak, baino daukezute aukera horre armaietan zaudetenak, kiniela bat egiteko, horre sarreran papel bat eskatu, eta kiniela egiteko aukera, hau da, zeinek irabaziko duen, zuen ustez, gaurko barrenea. Orduan, 3 zenbaki aukeratuko dituzue, eta gero, 3 zozketa, 3 premio egongo die. Beraz, hori, kiniela hartu eta egin, mesedez. Hoxe besterik ez, hori bai, esango izuet oantxe bertan aukentzen degunen, esango izuet zeintzuk dien jokatuko dutenak, eta hori, disfrutatu.
Bueno, orain egingo... A ver... Bueno, kiniela ez dakit aukezuen danok, baino, bueno, pelotari guztik, mesez, berotzen hasi. Hola, jendek ikusiko du zeintzu zeaten, kiniela betetzeko. Eta gero ingo dugu bi taldetan. Osea, barrene bakarra izango da, baino bi talde egongo die. Hasieran ezkerreko taldea hasiko da, barrenearekin, eta gero bigarren taldea. Baino hain mesez, berotu pixkat. Bai, torri. Baina esplikauko ditut pixkat arauak. Bueno, bizkat komentauko izuet prozedura kinielana. Orduan, kiniela, balima aukezue, eukiko dituzue bi alde. Kinielan bi zati eukiko dituzue, ezta? Orduan, zati bat zuentzako gorde behar dezue, eta bestea, beste erdia, sarreran entregatu behar dezue. Vale, hementxe dago, Juanjo. Vale, os comento en castellano para los que no me hayáis entendido. El tema de la quiniela. Entonces, tenéis que rellenar la quiniela, veréis que hay como dos partes. Una parte os la quedáis vosotros y la otra parte la entregáis en la entrada. Están aquí Joseba y Juanjo, pues recibiendo la segunda parte, la otra parte. Bueno, te explicatzen zuen nola dihon barrene hau, ez da beti bezala, ez da beti bezala. Normalen, galtzen dunak, tantua galtzen dunak kalera juten da. Baina kasu honetan meritoa tantua egiten duenak eukiko du. Tantua egiten duenak, beraz. Hasiko da lehenengo taldea eta azkeneko laurak tantua egiten ez dutenak kaleratuak izango die. Azkeneko laurak. Eta gero berriro sartuko die sailkatu dienak. Eta horrela, 3 geratu arte, eta 3 horiek finalera pasatuko die. Bai? Eta gero bigarren taldea hasiko da. Bigarren taldean berdin. Tantua egiten duena sailkatu egingo da, eta azkeneko laurak tantua egitea lortzen ez dutenak kaleratuak izango dira. Eta horrela baita ere, 3 finalea pasako dira. Eta finalen egongo die 6 pertsona. Eta hor, tantoa egiten duenak baita ere sailkatuta, eta azkeneko biak izango die kaleratuak. Finalen azkeneko biak izango die kaleratuak. Gero, 4 pertsona gehatuko die, eta azkeneko biak kaleratuak, eta 2 pertsona gehatuko die, azkenek, eta tantoa egiten duenak, irabaziko du aurtengo barrene txapelketa. Bueno, eta gauza bat, sari bat egongo da, txapeldunarentzat saria.
Eta saria izango da, La Perla talasoterapian bi bazkari eta bi zirkuito. Habrá un premio para el ganador del Barrene y serán 2 comidas en la talasoterapia La Perla y 2 circuitos para el ganador. Bueno, os comentaré las reglas ahora en castellano. Como os comentaba, habrá solo un ganador de todos los pelotaris que veis, un ganador. El ganador tendrá como premio 2 comidas en la talasoterapia La Perla y 2 circuitos, ¿vale? Bueno, primero empezará un grupo y, como decía en euskera, normalmente el Barrene, el mérito suele tener el que menos falla, ¿no? Pero en este caso el mérito va a tener el que haga el tanto. Ese es el que va a tener el mérito. Entonces es algo muy diferente. Empezará el primer grupo y del primer grupo se irán clasificando los que hagan el tanto. Se irán clasificando y se quedarán, los últimos 4 serán eliminados. ¿Vale? Entonces si empiezan 10, los últimos 4 serán eliminados. Quedarán 6 sobre la cancha. O sea, entrarán los que se han clasificado a la cancha. Y de esos 6, otra vez, bueno, de esos 6, 3 pasarán a la final. Y luego comenzará el segundo grupo. En el segundo grupo lo mismo. El que vaya haciendo el tanto, los que hagan el tanto se clasifican hasta que se quedan 4 personas. Esas 4 personas serán eliminadas. Y entrarán los que estaban ya clasificados y los tres primeros que hagan el tanto irán a la final. Y entonces habrá 6 personas en la final. En la final se irán haciendo el tanto y los 2 últimos serán eliminados. Otra vez, luego quedarán 4, de 4, 2 serán eliminados, quedarán 2 y de los 2 últimos el que haga el tanto será el vencedor. Bueno, hasingo gea. Lehenengo taldea bakarrik frontoien mesedez, lehenengo taldea. Hau da, hor ezkerretara daudenak, ezkerreko listan daudenak, mesedez. Eta besteak mesedez gradata. Que se queden solo en la cancha, por favor, solo los del primer grupo, los de la izquierda. Bueno, hasingo gea. Goazen ba.
De la Roita kateako usakea. Lehenengo sailkatua, Antxona Pestetxea. Primer clasificado, Antxona Pestetxea. Gogoratu azkeneko laurak eliminatu behatzen dira. Andrea Capellán, clasificada. Gogoratu azkeneko laurak eliminatuak izango die, beraz, tanto azkar. Biara Paulaza, sailkatua. Iruntzako lekua bakarri dago. Beste sake bat. Repite sake. Berriz. Sakea ondo egin arte. Lasai hartu. Julen Alberdi sailkatuta. Hurrengo faserako, Julen Alberdi clasificado. Bi pertsona bakarrik sailkatuko dira. Hay sitio solo para dos. Bakarra sailkatuko da hemendik, eta beste lau kanporatuak izango dira. Solo habrá sitio para uno. Y que haga el tanto se clasifica. Miguel Arambarri sailkatuta, beste laura kanporatua gehatzen dien, eta sartu mesedez sailkatu zeaten beste pelotariak. Que entren solo los que se han clasificado en la ronda anterior. 6 pelotaris tiene que haber. De estos 6, 3 se clasificarán, los otros 3 eliminados. Hiru sailkatuta bakarrik hemendik,
Julen Alberdi, finalerako sailkatuta. Julen Alberdi se clasifica para la final. Eta orain, beste taldea, bigarren taldea. El segundo grupo. Ya tenemos a 3 en la final. Dauzkegu 3 finalean. Venga, hau tantoa egitea dala, tantoa egitea, eman, eurre. Iker Egiguren sailkatuta. Iker Egiguren se clasifica para la siguiente ronda. Inaudizea da jatak. Hortik ez. Sakea, atzetik. Horitik, kauterditik. Oiuri Zabaleta sailkatuta, aurreko faserako. Venga, fuerte jo, hau sailkatzea dala. Venga, tanto ibar dala. Eso es, fuerte. Venga, fuerte. Sergio Gutiérrez clasificado a la siguiente ronda. Xavier Recalde clasificado Xavier Recalde para la siguiente ronda. Zazpi daude eta 3 sailkatuko dira hurrengo fasera. Oian Etxeberria sailkatu da hurrengo faserako. 2 sailkatuko dira. 6tik. Ja, horiek, eman eurre. Inaudizea sailkatuta. Inaudizea se clasifica para la siguiente fase. Bat sailkatuko da, 5tik bat. Solo se clasificará 1. Josu Olaetxea sailkatuta hurrengo faserako. Beste lauak kanporatua. Josu Olaetxea se clasifica para la siguiente fase. De 7 se quedan 3. 3 sailkatuko die finalerako. Solo se clasificarán 3 para la final. Josu Olaetxea ere finalean. Josu Olaetxea ere se clasifica para la final. Xavier Recalde finalera, listo. Algo finala. Ahora ya quedan 6 a ser finala, no solo ver. Los 6 totales jugarán la final. Ahora se clasificarán 4. Lauro sailkatuko dira.
Baza sailkatu da. Hemendik bi sailkatuko dira. Garizo zikasilean dos. Animo. Inaudizea sailkatu da. Inaudizea clasificado. Hemen bakarrik bat sailkatuko da. Garizo zikasilean uno. Los otros dos se eliminarán. Beste biak eliminatuak izango dira. Josu Olechea sailkatuta. Josu Olechea se clasifica. Los otros dos se quedan eliminados. Los otros dos se quedan beste biak eliminatuak. Lau geratzen dira, kantxan. Hemen ere bi sailkatuko dira eta bi kanporatuak izango dira. Aquí también se clasificarán dos y dos se eliminarán. Luze, lauter dian barruan da. Inaudizea sailkatu da, finalerako. Bakarra sailkatuko da. Javier Recalde finalera. Javier Recalde se clasifica para la final. Tanto egiten dunak, sakearako txapa botako du epaileak. Mikel Arroyo txapa botako du, sakea zeinek egin erabakitzeko. Javier Recalde katerako du sakea. Javier Recalde saca el saque de la final. Irazdunak. Javier Recalde txapelduna. Javier Recalde campeón. Beraz, jaso dezagun txalo bero handi batez, Javier Recalde. Antolakuntzako Javier Rico emango dio merezitako saria. Argazkia ateako izue. Zorionak Javier Recalde. Zorionak, eta orain, momentu batetik bestera, antolakuntzakoak egiten ari die kontaketa, kiniela zeinek irabazi duen, 18 zenbakiak irabazi du Javier Recalde. De un momento a otro daremos los premios de la quiniela, que como sabéis ha ganado Javier Recalde con el número 18. Entonces vamos a ver quiénes son los ganadores. Amar pertsonek irabazi dute, han ganado 10 personas, 3 sari daude, hay 3 premios, beraz, zozketa egingo dugu. 10 pertsona horien artean, zozketa egingo dugu. Vale, haremos un sorteo entre las 10 personas, orain lehenengo saria, mahalaren otarrea.
lider daukagu hemen, ateratzeko zein dan irabazlea. Irabazlea 73 zenbakia daukana da. El ganador es el que tiene el número 73. Mala. Zorionak. Vale, mala. Otarrea. Hortxe, argazki bat hartu hemen. Nola zuzena? Esterrek irabazi du mala. Mala, Otarrea. Bigarren saria, beste zozketa bat, Inurri eta Ardoak eta Euskal Sagardoak, bale? Hori kateako duzten batia, pertsonaren. 74 zenbakia, número 64. Será el ganador de los vinos de Inurrieta y Euskal Sagardoa. Zorionak. Zure izena nola? Lorena, zorionak. Argazki bateako dugu, torri erdira. Argazki bateako dugu hemen. Argazki bat, una foto. Oso ondo, eskerrik asko eta azkena. Mikel Arategiaren eta Kalonjeren Sagardoak. Hori da, 3. saria, bale? Tercer premio. Guazen ikustea lierrek zertea duen. 76 garren zenbakia, número 76. Vale. Zorionak. Zure izena nola? Manu. Zorionak Manu. Hartu eta etorri argazkiatako dugu. Kalonje Sagardoak eta Mikel Arategiaren produktuak. Listo, eskerrik asko dan hori, pelotariei, etorri zaten guztiei. Eta gogoratu, abuztuaren 6an, hurrengo asteartean hasiko da txapelketa. El próximo martes 6 de agosto comienza el torneo que durará todo el mes de agosto. 2 festivales por semana, hasta el 31 de agosto. Astero bi jaialdi, abuztuaren 31 arte, hor izango dira eta finalak. Zorte on pelotari guztiei, eta asteartera arte,